Saio hau Tolosako Peugeotetxeak 2008 kotxearekin babesten du. Tolosako San Esteban auzoan, Tolosa Motor. Astelena biaramu, ezin ez lertze arnago, Sabeleko kalambreak, ezin dut gehiago. Tazer ondo pasatu nu, ura gaua atzokoa, denbora luze batean, gogoratzekoa. Ikusten dugu hemen sukaldan zabiltzatela ia, hemen patatak zurituta, puskatzen, zuek ze erabiliko duzua tortilla egiteko? Bueno, uste iguena, bertako ingredienteak esan digue, ingrediente sekreto egezintza aiola bota, eta gure plana izurratu gue, baina, bueno, da honak iningo dugu. Bai. Da honarekin ere egongo da moduren bat beste baino bat ateratzeko, Eskutxoak, bai, bai, konfiantza dauka hemen, ekipo nahi txendeula eta benengo sarin bat, a ber. Inoiz irabazi duzu da? Ez du baina parte hartu, lehenengo aldia da. Aurte politi, izango da, ez irabazeko orduan? Hoi ba, aia, sorterik bada hon. Ikusten dugu, jente de xente animatu zaretela. Bai, ibarran jate kontu hontan gustokoa deuta, itxia ere bai, osea que animatua dago, bai. La festa nola dukazte? Ondo hasi geha, xoabe, Egun asko daude oraindik da. Bueno, zer moduz da tortilla? Honi. Hain ikusiko dut nola ateatzen doan. Zue sekreturik edo baduzu da? Bat ez, sekreturik gabe. Ez daukau sekreturik tortilla ekiko. Esan izan hori da, emakumeentza dela sukaldea, zuen kasuan nola zabiltzate sukaldea? Nahi guztatzen zait sukaldea, guztatzen zait asko gaina. Lehenen urtea hemen parte hartzen duzuna? Nekoa, bai. Eta horrengo ze ikusiko zenuen beste nola egiten duten lan, maila altua dago edo? Bai. Goizeko bostak ezkero ez dute zer gogoratzen, balantzaren urratxetan zapatari gabe nintzen, eskerrak nire galtzetan etzan txamponi gelditzen. Bueno, zer moduz da tortilla? Bueno, oindik ene hasieratan gaude, Nik hemen beste batzuk ikusten ditut asko ze aurreatu dela, baino hasieran, espero dugu xuerten goala. Gure gustoko izingoa beintzet, oin irabazteko morokue, aitana, guri honena izingo alda. Hemen hasiera naiz eta berandu hasi bukari izaten da kontatzen duena, ez? Nola? Naiz eta berandu hasi bestea baino bukari izaten da kontatzen duena. Bai, bai, hala da. Oin, ez da erreza hemen antolatzia, norberak nahi duen bezala. Ez da erreza, baino aleginak ingo jeu. Eta seguru bukaeran, bueno, txarra ez dala egongo. Hala espero du behintzat. Dauden osagaien artean, osagai gutxi izango dira, baina zuek baduzu sekreturik horiek hobeto lantzeko edo? Bueno, guk etxin egin duen bezala, ingo dugu. Eta sekretu ondik ez dauke dugu, egiz esan. Ez zer ez dugu preparau, guk etxin egin duen bezala ingo dugu, eta ber, nola hartetzean. Hemen denen artean giro polita, sortu duzu da? Bai, gure etorri ganin ikusi dugu sudanak eta beteta zaudela, eta musikakin, eta ondo antolaute dago, eta oso guztua gaude momentun. Bai. Lehenengo sari hori gertu ikusten duzu da? Zer? Lehenengo saria gertu ikusten duzu da? Bueno, beti dago esperantzie. Beti dao, oin, ez detuzte egisezan, baino, ezingo nik ez detzezan azieratik, bazpare bai ez zango deu. Zerondo